Zarekin bukatze aldera eraiz, ez, kontu hauek alaxe utzita, bueno, hauteskundeak bato zaurki, maiatzean izango dira, eta bueno, Euskal Herria Bildutik, ez, nola ikusten zarete, erronka berri hauei aurre egiteko? Ba, egia esan, ni pertsonalki oso emozionatu da, eta nahiko pozik nabil azkeneko asteetan, egia da ere, agian ez dudala aukerarik izan herri asko zapaltzeko, edo herri askotan egoteko, baina Maialen Iriarte bera gertutik egoten naizenez berarekin, ba, berak adierazten duenaren arabera, izugarria izaten ari da, ez, kasu honetan, Gipuzkoan ari ez izugarria izaten ari da, jendearen babesa, emozioa eta alaitasuna ere zentzu horretan. Adibidez, Pasaian bertan aretoa bete eta nolabait, ez, ba, emozio kolektibo hori ikusten zen. Baina nik balioan jarri nahiko nuke adibidez azken asteetan eta azken egunetan ikusten ari garen hautagaitzen edo alkategaien ba, oparotasuna. Eta balioan jarri nahiko nuke adibidez ere, ba, zenbat gaztek hartu duten aurrera pausoa hori emateko, ambizioz emateko ba, lekukoa, ez? Eta nolabait, hainbat eta hainbat alkategai gazte izango ditugula Euskal Herrian, Lizarra, Tafalla, Tutera, Irunberri, Zizur, Berriozar, Bermeo, horiek denak gazteak izango dira, eta askotan adierazi da ea gazteak non dauden politikan, edo ez dugula parte hartzen, edo dena delakoa, eta hemen gaude, eta gainera geratzeko etorri gara, baina batez ere izugarrizko ambizioz eta ilusioz izango ditugu, beteta izango ditugu urrengo hilabeteak, eta uste dut, EH Bilduko komunitateak badakiela hauteskunde hauek irabazteko momentuan gaudela, 10 urtek irakaspen asko eman dizkigutela, eta orain arte adierazi digutenaren kontra, gai garela, hau egiteko, askoz gehiago egiteko, gobernatzeko, eta gai garela errealitateak eraldatzeko. Eta beraz, ba, balioan jarri gure hautagai guztien kemena, indarra eta ilusioa, eta ba, emozio kolektibo hori elikatzera goaz.